momentu bat. Igual, Jorge, igual la luz, o se verá bien. Sí, ¿la pongo ya? Digo, Egunon, eskerrik asko streaming bidez jarraitzen ari gaituzuen guztioi. Barkatu eragozpenak, baina trafiko pilaketa direla eta 15 minutu beranduago hasiko gara. Beraz, pazientzia pixka mesedez eta 15 minutu barru, 10:04 puntuan hasiko gara. Eskerrik asko, ointxe arte.
Kaixo, egunon guztioi, agintariak, herri ekimeneko eta udaletako ordezkariak, Arantzazulaben ekosistemako eragileak, gizarte eragileak eta erakundeak, eta baita unibertsitateetako ordezkariak. Ongi etorri guztioi eta mila esker gaurko ekitaldira gerturatzeagatik. Eskerrik asko baita streaming bidez ekitaldia jarraitzeko konektatu zaretenoi eta barka eragozpenak, pixka beranduago hasi garelako bidean izan diren eragozpen batzuk medio. Gaur hemen batu gara Tolosako udala eta Arantzazulaben artean sustatu nahi dugun ekitaldi bat aurkezteko, egitasmo bat aurkezteko. Eta gaurko ekitaldiaren helburua zentzu horretan bikoitza da. Lehenengo, Tolosako udala eta Arantzazulabek sustatuko dugun deliberazio publikoko egitasmoa abiaraztea batetik, eta bigarren lekuan bi erakundeen artean lankidetza hitzarmena sinatzea. Egitasmo hau kokatzen da gobernantzaren erronka zabalago baten baitan, eta baita ere dago lerrokatuta Arantzazulabek sustatzen dugun lankidetzazko gobernantzaren estrategiarekin. Hortan sakondu nahi dugulako. Eta hain zuzen ere horregatik gaur ekitaldiari hasiera eman nahi zion Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernantzako foru diputatuak, Eider Mendozak, baina pandemia dela eta pandemiak eragotzita ezin da gure artean egon. Beraz, agur bat hemendik berariz, badakit eta streaming bidez jarraitzen ari zaigula. Hortaz, nik testuingura kokatzeko hasiera emango diot, eta markoa ikus dezazuen non kokatzen den, Tolosako udalak eta Arantzazulabek bultzatuko dugun egitasmo hau. Badakizue, batetik, Arantzazulab, laborategia, gizarte berrikuntzan katalizatzaile izateko rola daukagu, gure herrian. Horretarako, ikerketan, esperimentazioan eta divulgazioaren bitartez hainbat egitasmo abian jarri ditugu, martxan jarri ditugu gure lehen urteko ibilaldian. Eta hori guztia, eragile ezberdinen arteko lankidetzarekin sustatzen ari gara. Eragile ezberdina ditugu bidelagun, bertakoak zein nazioartekoak. Gainera, Arantzazulab, Gipuzkoako Foru Aldundiaren etorkizuna eraikiz estrategiaren markoan, gobernantzan erreferentzia zentro bezala kokatzen da. Horrek ematen digu ardura, erakunde publiko eta gizarte zibilaren arteko gobernantza eredu berrietan sakontzeko, horien inguruan hausnartzeko, ikertzeko eta esperimentatzeko. Eta horri lotuta hain zuzen ere, badaukagu misio argi bat. Eta da, lankidetzazko gobernantzaren inguruan, gure herrian ezagutza garatuko duen gune garrantzitsuenetako bat izatea, herrigintzaren, erakunde sistemaren eta gizarte eragileen zerbitzura egongo dena. Alegia, ezagutza hori garatuko dugu ikuspuntu teorikotik, lankidetzazko gobernantzaren inguruko ikerketa egingo dugu, adituen ekarpenak jasoko ditugu, eta baita ere lankidetzazko gobernantzaren inguruan esperimentatuko dugu. Tresna berriak, mekanismo berriak, eredu berriak praktikara eramanez, ikasiko dugu eta ezagutza garatuko dugu. Eta hain zuzen ere hori da markoa. Eta marko horretan, lankidetzazko gobernantzarekin esperimentatzeko egitasmo bezala kokatzen da Tolosako udalarekin abiatuko dugun egitasmoa. Nahi dugulako, herritarrak modu aktiboan, modu esanguratsuan, inplikatu agenda publikoaren diseinuan. Paper protagonista bat eman, eta gai zehatz batzuetan, gai jakin batzuen inguruan, erabakiak hartzeko ahalmena eman. Hortarako gainera, eta gaur izango ditugu gero solasaldian, bidelagun aparta edo referentziazko bidelaguna daukagu, mundu mailako OCDE erakundea da, hain zuzen ere, eta beraiek ekarriko digute, beraien ezagutza, eskarmentua eta nazioartean duten esperientzia, herritarrekin partaidetza prozesu berritzaileen inguruan. Hausaz aukeratutako herritarrekin partaidetza prozesuak gobernuetan, erakunde publikoetan aktibatzeko, eta gainera horiek, praktika horiek instituzionalizatzeko eta edatzeko baldintzak sortzen lagunduko digute. Beraz, uste dugu, bai Tolosako udalak eta bai Arantzazulabek, ezagutza garatzen eta asko ikasten lagunduko digun bidelagun bat dugula.
OCDE. Beraz, esan bezala, egitasmo hau, guk ulertzen dugu lankidetzazko gobernantza hori praktikara eramateko esperimentazioko egitasmo bezala, hasiko gara eskala txikian, hasiko gara udal batetik. Eta egingo dugu, nahi dugu behintzat, baldintzak sortu, tokiko gaitasuna garatu, ezagutza hori sortu, horrelako prozesuak gerora gure herrian edatzeko, beste udaletan, beste erakunde publikoetan. Eta hori izango da gure azken helburua. Tolosan, egingo dugu egitasmoa, herritarrak, tolosarrak, modu esanguratsuan inplikatzeko, bertako erronka edo gai baten inguruan, eta gerora, bideak egingo ditugu, mekanismoak jarriko ditugu, egitasmo hauek, prozedura hauek, edatzeko gure herrian, gobernantza inklusiboago bat sustatzeko, eta herritarrak modu aktiboan inplikatzeko agenda publikoaren diseinuan. Beraz, markoa jarrita, eta hau esan da, nik uste dut hoberena izango dela solasaldiari paso ematea, eta bertan prozesuan parte hartuko dugun eragile ezberdinen partetik ezagutuko dezue egitasmoaren inguruko informazio zabalagoa. Eskerrik asko, islariei, bestialetik konetatuko zaigu orain Mauricio, ere bai. Se nos va a conectar Mauricio desde París. Eskerrik asko bertaratu zareten guztioi, eta eskerrik asko ere bestialetik streaming bidez jarraitzen ari guzuen guztioi. Egunon, Mauricio, buenos días, ¿nos escuchas bien? Hola, buenos días, Jenny, buenos días, Nayare, buenos días a todas y a todos. Daremos comienzo a la mesa o a esta conversación. Solasaldiari hasiera emateko ni laburre aurkeztuko ditute mahai inguruan solasaldian parte hartuko zuenak. Niri aldetik galdera bakarra, ingo dizuete bakoitzari, eta ondoren hemen bertaratu zaretenok galderak egiteko tartea edukiko duzue. Gurekin daukagu Latzpeon, Tolosako alkatea, Naiara Goia, Arantzasolabeko zuzendari nagusia, eta beste aldetik Mauricio Mejia, OCDE erakundeko partaidetza, herritarren partaidetza berritzailearen lantaldeko kide. Eta besterik gabe, galderekin hasiko naiz. Lehenengo galdera zuretzat, Naiara. Arantzazulabetik Tolosako udalarekin batera gurean deliberazio egitasmo ordezkatzailea sustatzeko prozesua abian jarri da. Zergatik erabakitzen du Arantzazulabek horrelako prozesua sustatzea, eta zein dira gurean horrelako ikuspegiak eta prozesuak abian jartzeko ditugun abiapuntuko baldintzak? Nik uste nire aurkezpenean, egin batean markoa aurkeztu dudanean, galdera horren zati bati erantzun dio dela, ez? Arantzazulabek badauka misio hori, lankidetzazko gobernantzan sakontzeko. Gure apostua da, edo hala uste dugu behintzat, egun ditugun gizarte erronkei erantzuteko lankidetza bat behar dela, erakunde gizarte eragile eta herritarren artean. Beste lanek ez emango diegu erantzuna gizarte bezala ditugun erronkei. Hortaz, lankidetzazko gobernantzan nahi dugu sakondu. Definizio asko daude lankidetzazko gobernantza ulertzeko edo hurbilpen ezberdina daude, baina finean erabili dezakegun bat azkenean da erakunde publiko, gizarte eragile eta herritarren arteko lankidetza erakundetua, herri politiken ekosistema eraginkorrago egiteko edo gehiago ahalduntzeko. Eta uste dugu horretarako edo hori lortu daitekela deliberazio eta ekintza partekatuaren bidez, erakunde eta herritarren arteko gizarte kapitala handitzeko. Hortaz, guk egitasmoa beraz lankidetzazko gobernantza horretan sakontzeko eta horretarako tresna bezala proposatzen dugu. Ez da bakarra, demokrazia deliberatiboa edo deliberazio publikoa tresna bada, zeinak hausaz aukeratutako herritarrak implikatzen dituen prozesu arautu batean, tokiko agendan edo dagokion erakunde publikoaren agendan dagoen erronka bati herritarren parte hartze aktiboaren bitartez erantzuna emateko. Orduan, hor dago berritzaile puntu hori. Ohiko partaidetza prozesuak
gutxietsi gabe eta ez baian jarri gabe, beste tresna bada, urrats bat aratago, modu esanguratsuan herritarrak inplikatzeko. Hortaz guk horrela ulertzen dugu eta nahi dugu esperimentatu, ze badakigulako horrelako esperientziak, izan dituzten emaitzak, beste leku batzuetan. Eta zentzu horretan iruditzen zaigu gainera, gure herrian baditugula abiapuntuko baldintza batzuk. Badago udaletan, Tolosan, bereziki, beste udal askotan ere bai, badago ibilbide bat, badago bilakaera bat, badago apustu bat, gobernantza eredu berrietan sakontzeko, herritarrekin tokiko agenda diseinatzeko. Hortaz, badago oinarri sendo bat, horrelako prozesu berritzaileekin edo esperimentazio puntua izan dezaketen egitasmoekin haiek martxan jartzeko. Hortaz, hori da, nik uste dut gure markoan kokatzen da, lankidetzazko gobernantzan esploratzeko eta sakontzeko tresna bezala, eta gainera uste dut, herri bezala gure tradizioagatik badukagula oinarri sendo bat, horrelako egitasmoak aktibatzeko eta hori baliatu nahi dugu. Eskerrik asko, Naiara. Bigarren galdera Olatzpeon, Tolosako alkateari zuzenduta. Tolosako udaletik deliberazio egitasmo ordezkatzailea sustatuko duzue, Arantzasola berekin eta Ozerekin batera. Eta zein dira Tolosako udalean aurre ikusten dituzuen erronkak, eta era berean zein dira prozesu honek eskaintzen dituen aukerak zuen ustean? Bai, bueno, egunon lehenik eta behin eta eskerrik asko aukera hau eman izanagatik. Galderai erantzuteko, lehenengo aipatu nahi nuke gobernantzaz hitz egiten ari garenean, demokraziaz hitz egiten ari garela, herritarren partaidetzaz hitz egiten ari garela, gure komunidadeetaz, eta horrek badu oinarri oso sendo bat, eta da elkarlana. Hain zuzen ere, horiek dira, elkarlana bera eta ardatz, eta oinarri horiek dira herrigintzaren ardatzak, ez? Horregatik eta guretzako eta Tolosako herriarentzat hain garrantzitsua horrelako egitasmo baten parte hartzeko aukera izatea. Ez gara zerotik abiatzen, badugu ibilbide bat egina herri partaidetzaren eremuan, gehien bat Tolosatzen prozesu parte hartzailearen eskutik eta baita ere oraintxe onartu berri digun ordenantzaren eskutik, gobernantza, partaidetza eta gardentasun ordenantzaren eskutik. Legezkoa da baita ere aipatzea legealdi ezberdinetan egin diran partaidetzaren inguruko esperientziak balioagarriak izan direla denak, orain gaur hemen momentu honetan egoteko. Baina aurrera begira bidea egiten jarraitu nahi dugu, gobernantza eredu berriak indartzeko eta sendotzeko, eta herritarrekin batera eraikitzeko gure etorkizuna. Gehien bat, sinisten dugulako, gero eta konplejoagoa den gizarte honetan, gakoa elkarlanean dagoela. Eta elkarlana eta lankidetza ulertzen dugu gainera bi eremuetan, bata alderdi politiko ezberdinen arteko elkarlanean, eta baita ere, nola ez, udala eta herritarren arteko elkarlanean, eta landuz gainera gertutasuneko bide hori, ez? Aldaketa sakonak eta erronka konplejuez betetako garaiak bizi ditugu, mahai gainean ditugu galdera asko, ez dago erantzun bakar bat, eta ez dago ez da ere formula magikorik. Horregatik, Tolosako udaletik, herritarren eguneroko beharrei erantzuna ahal izateko, eta etorkizun motz eta urrun batean aurkezten zaizkigun erronka konpleju horiei erantzuteko formula magikorik ez badago ere, badakigu nola egin nahi dugun bide hori. Eta modua izango da, derrigorrez, modu eraginkorra izatea nahiko genuke, baina derrigorrez eta inberdinean baita ere parte hartzailea eta adostasunaren bidetik egin nahi dugu bide hori. Etorkizunaz, gure herriaz, erronkaz, modu berritzailean herritarrekin hausnartu nahi dugu eta esperimentatu nahi dugu. Eta hori da proiektu honek guri eskaintzen diguna. Elkarlaguntza, esperientziak partekatzea, elkarrekin ikasteko aukera hori izatea, ez? Beraz, herri bezala ditugun erronkak, herritarrekin partekatzea izango litzateke helburu nagusia. Herritarrekin gure etorkizuna eraikitzeko, leheno aipatu duten bezala, horrek inplikatuko du, derrigorrez, Tolosarren inplikazio hori sustatzea,
Eta implikazioa sustatzeko, berez, konfidantzazko harremanak sortu beharko ditugu, entzute aktiboa indartzea, eta hori guztia, gobernantza eredu berrietan sakonduz eta partaidetza prozesuak aberastuz lortuko dugu, gizarte berrikuntzaren eta esperimentazioaren bidetik. Garai berriak egiteko modu berriak eskatzen dute, estrategia berriak, ausartagoak, berritzaileagoak, herritarrak modu esanguratsuan inplikatu daitezen tokiko agendaren diseinuan. Horregatik guztiagatik abiatu gara Arantzazu Lab eta OCDE-rekin batera bide horretan, erronka handi honetan. Uste dugu aukera paregabea izango dela guretzat ikasteko, esperimentatzeko eta urratsak egiten jarraitzeko. Eta guretzat oso importantea da baita ere nazioarteko sareekin konektatuta egotea. Askotan modu globalean hartzen diren erabakiak gurea bezalako herrietan gauzatzen direlako. Eta horregatik ezagutzak partekatzea bere biziko balioa izango du, ez? Beraz, bideari ekiteko gogotsu gaude Tolosan, eta bide batez baita ere eskerrak eman, Tolosa begiz jotzeagatik egitasmo hau martxan jartzeko garaian. Eskerrik asko zuri Olatz. Urrengo galdera, hirugarren galdera, Mauricio Mejiari zuzenduta dago. La siguiente pregunta es para ti, Mauricio. Muchas gracias por tomarte este tiempo para conectarte y seguir el evento de lanzamiento. Queríamos preguntarte sobre cuáles son las fases principales en este tipo de procesos de democracia deliberativa representativa y cuáles son las fases que se en Tolosa, cuáles son las principales del proceso y cómo se trasladarán al contexto de Tolosa. Muchas gracias, Ione, y muchas gracias por la invitación y también por permitirnos presentar también un poco del proceso desde la visión de la OCDE y para decir que en nombre de todo el equipo de Gobierno Abierto y Espacio Cívico de la OCDE estamos muy felices de poder comenzar esta colaboración con Tolosa, con Arantzazu Lab y también muy emocionados y emocionadas de poder implementar y experimentar estas prácticas participativas en Tolosa y en la región de Guipúzcoa. Y rápidamente, creo que lo dijeron muy bien, cómo es un proceso deliberativo, representativo, y estos procesos, digamos, siguen unos ciertos pasos muy importantes para que puedan llegar a las conclusiones ciudadanas que las autoridades públicas necesitan. Y las etapas típicas de un proceso deliberativo son, primero necesitamos una autoridad que convoque a un grupo de ciudadanos para resolver un problema público preciso. En este caso, Tolosa, que convocará a una asamblea, un grupo de ciudadanos, a responder a una problemática que previamente se desarrollará con ellos. La segunda etapa es conseguir a estos ciudadanos, es decir, el sorteo cívico, tanto la selección aleatoria como la estratificación con ciertos datos estadísticos como edad, género, situación socioeconómica, para poder seleccionar un grupo que sea lo suficientemente representativo de la comunidad en la cual va a participar. El tercer paso de un proceso deliberativo es que los miembros, una vez seleccionados, puedan aprender, puedan recibir información, puedan escuchar diferentes puntos de vista, tanto expertos como miembros de la sociedad civil, como autoridades públicas, como ciudadanos, para poder tener un panel de ideas, de opiniones y poder juzgar por ellos mismos cuáles son las mejores recomendaciones, cuáles son, digamos, los elementos a tomar en cuenta. Y una vez que se tiene esta información, pasamos a la siguiente etapa, que es la deliberación. Y esta deliberación, a comparación de un debate o de un diálogo, esta deliberación se tiene que acompañar, se tiene que organizar por facilitadores y al menos para nosotros en la OCDE se requiere un día entero de deliberación, ya sea en persona o en línea, como lo hemos visto desde la pandemia COVID-19. Una vez que los ciudadanos deliberan, pasamos a la siguiente etapa, que es la redacción de estas recomendaciones que los ciudadanos y ciudadanas van a entregar a las autoridades públicas. En este proceso de redacción se puede en algunos casos necesitar un voto para tener una mayoría o simplemente llegar a un consenso y seleccionar una lista de recomendaciones. Y esas recomendaciones se le envía a la autoridad pública que convocó, en este caso será Tolosa, el Consejo de Tolosa, y las autoridades
tienen que responder a los participantes sobre cómo se usaron estas recomendaciones, cuál fue el impacto final, cómo se integraron a la decisión pública, a la política pública. Y finalmente, un último paso que para nosotros es muy esencial es la evaluación de este proceso, justamente para poder aprender y poder mejorar en siguientes implementaciones. En todos estos 7 pasos que mencioné, la OCDE va a acompañar a Ras Azulab y a Tolosa en la implementación de estos pasos. Digamos que en términos de más de proyecto, podemos identificar 3 grandes fases del proyecto que comenzamos oficialmente el día de hoy, aunque ya hemos empezado una primera fase de, digamos, exploración, de mapear actores importantes con diferentes entrevistas, empezar a también poner un poco los conceptos sobre la mesa a través de, por ejemplo, una sesión de aprendizaje, de elementos de comunicación, de entrevistas con diferentes actores públicos, etcétera, para que todos los actores importantes estén de acuerdo sobre los conceptos y estén listos para empezar la implementación del proceso. Vamos a empezar ahora una segunda fase de enero a diciembre de 2022 en la cual acompañaremos a Tolosa y Ras Azulab en la implementación. Es decir, primero encontrar quién va a evaluar el proyecto, ayudar a Tolosa a poder encontrar ese problema público que es muy importante, encontrar un problema específico que tenga una posible solución, que es un problema neutro, que no sea binario, es decir, que no sea un sí o un no, pero que sea un problema complejo que requiera de una deliberación. Una vez que tengamos ese problema, vamos a poder diseñar el proceso. Eso es decir, saber cuántos ciudadanos van a seleccionar, cuánto tiempo necesitan deliberar, qué expertos se requieren en la sala, etc. Y durante la implementación, que serán diferentes fases, acompañaremos a Ras Azulab y a Tolosa para poder llegar hasta enero-febrero de 2023, en donde será la fase de aprendizaje y de evaluación de este proyecto para poder compartir, no solo con Tolosa, pero también con otras municipalidades, la región, y por qué no más allá de Guipúzcoa y al País Vasco, los aprendizajes de este proceso deliberativo para poder mejorar e ir hacia la implementación. Muy bien, eskerrik asko, Mauricio, por la clara explicación de las fases y cómo se trasladará eso a Tolosa el año que viene. Urrengo laugarren galdera, Mikel Pagola, Gipuzkoa Foru Aldundiko Gobernantza Saileko herritarren partaidetzako zuzendari nagusiari zuzenduta zen, pandemia kontestua dela eta gaur ezin da gurekin egon, aurrerago edukiko dugu aukera beraiekin egoteko. Eta beraz, tartea zabaltzen dugu orain, hemen bertaratu zaretenok galderak balin bauzkazue, zuen aldetik ere galdera horiek entzun, eta izan Olatzek, Naiarak edo Mauriciok zuen galderei erantzuteko. Beraz, bai, hemendik badago galdera bat, Izaro? Bai. Kaixo, egun ondan hori. Nere galdera, batez be igual Naiarari zuzenduta doia, Naiara lehen hasieran aipatu dozu, batez be egitasmo hau Tolosan egingo dala, baina helburua dala praktika hauek edatzia, ezta? Orduan, bai gurako neke jakin, prozesu guzti honetan, edo prozesuan amaieran, ez dakiz pututan, gainontzeko udalek ze aukera izango ditugun bertan parte hartzeko edo egitasmo honetatik ikasteko, ez? Apurtxo bat horren berri, jakitia gurako neke. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso ondo, eskerrik asko Izaro, galderagatik. Eta bai, que se va a reunir para participar y este grupo de ciudadanos es, digamos, parte de un microcosmo que va a deliberar. Esto quiere decir que entonces es un grupo representativo y se rompe un poco con la autoselección de los otros procesos. Al mismo tiempo, creo que es muy importante resaltar que para estos procesos, para que funcionen, tiene que haber un consenso, digamos, al menos político o al menos una comprensión de todas las partes que este tipo de procesos va más allá de un interés partidario, del interés de uno u otro partido y que lo que se busca aquí es resolver un problema público. Y esta comunicación es muy importante hacia la ciudadanía, que los que participan, tanto como el resto de la sociedad, el público en general, entiendan que esta participación es para resolver un problema público. Y una vez que se comunica de esta manera, obviamente es muy importante que haya comunicación pública, que se comunique ampliamente sobre el proceso, sobre quién participa, sobre
digamos, quiénes son los expertos, para que haya una transparencia, porque no puede haber confianza en el proceso si no hay una transparencia sobre las diferentes etapas, sobre cómo se organiza, sobre los ciudadanos que participan, cómo se seleccionaron, etc. Esta transparencia hace parte de los 12 principios que al ACD elaboramos con un grupo internacional de expertos sobre la participación ciudadana, académicos, investigadores, sociedad civil, miembros de la administración pública de todos los países de la OCDE. Y estos 11 principios permiten que las autoridades que implementan procesos deliberativos puedan guiarse y asegurarse que estos procesos se han implementado de una manera efectiva y que consigan justamente asegurar una confianza de la ciudadanía. Otro principio que me parece muy importante en este contexto y para responder a la pregunta sobre cómo asegurar que los ciudadanos tengan confianza y participen es la rendición de cuentas. Esto es muy importante porque la autoridad pública tiene que rendir cuentas tanto a los participantes como al público en general sobre el impacto de este proceso y cómo se utilizaron las recomendaciones. Para salir del típico tríptico en el cual los ciudadanos participan, no saben lo que sucede con sus recomendaciones y entonces se genera un hartazgo, un cansancio, una decepción o una misma frustración. Para romper con esto es importante que la autoridad que llama al proceso deliberativo sea transparente y rinda cuentas a los participantes sobre qué se hizo de sus recomendaciones y esto pueda generar una confianza para que los participantes vuelvan una siguiente vez y la ciudadanía siga participando. Pero hay más principios que abarcan los diferentes puntos y claramente uno de los objetivos de nuestra colaboración es acompañar a Aranzazulab y a Tolosa con el fin de que implementen estos principios y que el proceso sea basado en evidencia y que logre conseguir la confianza de la ciudadanía. Eskerrik asko, Mauricio. Beste galderarik, bai? Bai, eskerrik asko egunon, Antonio Casado Arrotxa naiz, Euskal Herriko Unibertsitatetik nator, Agustin Erkizia erreitorekin batera. Eta, lehenik eta behin eskerrik asko egitasmo hau antolatzeagatik, baita Tolosako udalari ere. Nik galdera daukat, zuretzat nahiera. Dakizunez, hemen Arantzazulaben ikerketa elkargune bat osatu dugu 3 unibertsitateok, Deusto Unibertsitatearekin eta Mondragon Unibertsitatearekin batera, eta hainbat ikerketa hildoak antolatzen gabiltza, ezta? Eta orain arte pixkat modu paraleloan gabiltza zuekiko, demokrazia, lankidetzazko gobernantza ere jorratu nahi ditugu. Gu ere ezagutza berri baten bila gabiltza, ezta? Orduan nire galdera da, bi prozesu hauen arteko loturaz. Nola lotu dezakegu, gaur abiatzen duzun edo aurkezten duzun proiektu honetatik garatuko den ezagutza, eta ikerketa elkargunean guk ere garatuko dugun ezagutza edo esperientzia. Galdera ona, eskerrik asko, Antonio. Eskerrik asko, Antonio, eta galdera ona. Eta agian, zu pixka kontestua jarri bali madezu ere, gainontzeko publikoari kontestua jartzeko. Arantzazulabek hasieran esan dut, jorratuko ditugun lan ildoak ikerketa, esperimentazioa eta divulgazioa dira. Eta Antonio kondo esan duen bezala, ikerketa kooperazioan egiteko 3 unibertsitateekin ikerketa elkargunea abiatu dugu, eta lehenetsi ditugu baita ere lehenengo jorratu nahi ditugun ikerketa gaiak. Eta dira zuzen ere demokrazia eta lankidetazko gobernantza. Ikerketaren ikuspuntutik nahi ditugu aztertu, nahi ditugu ikertu, zeintzuk diren demokraziaren esparruan faktore aldatzaileak, nola eragingo diguten herri bezala, eta ze erantzun eman behar diegun. Zein izan behar den, eman behar diegun soluzioa, demokraziaren esparruan ditugun erronkei. Eta antzeko zerbait egingo da lankidetzazko gobernantzaren hildo espezifikoan, gurean zentrala dena gainera, eta unibertsitateek elkarrekin eskatu diegu egiteko ikerketa behar degulako gure herrian, lurraldean behar degulako marko teoriko sendo bat, ulertzeko zer den lankidetzazko gobernantza, horrek dituen implikazioak, horrek dituen ezaugarriak.
Hortaz, eta zure erantzunari erantzunez, Antonio, galderari erantzunez, guk egiten ditugun lan ildo guztiak, ikerketa, esperimentazioa, divulgazioa, elkar lotuta, elkar elikatuta eta modu konsistentean gainera irudikatzen ditugu eta hala izatea nahi dugu. Eta kasu honetan, zentzu osoa du gainera, zuk esan dezun bezala, ikerketan, egingo da ikerketa bat, ikertuko dugu, lankidetzazko gobernantzaren kontzeptualizazio bat egingo da. Ikertuko da eta izango dugu ezagutza bat horren inguruan. Eta bestalde, esperimentazioaren esparruan, Tolosan egingo dugun egitasmoan, baina baita ere Telesforoloen Monzoneko lagunak hor ikusten ditut, beraiekin egingo dugun beste demokrazia deliberatiboko prozesu batean, klima asanbladan, lankidetzazko gobernantza praktikara eramango dugu, eta horrekin esperimentatuko dugu. Hortaz, bi prozesuetatik garatzen dugun ezagutza, izan beharko da osagarri gutxienez, elkar elikatu beharko dira. Bi esparruak uste dugulako interesgarria dela, bai batarentzat zein bestearentzat, bai ikerketa teorikoarentzat, praktikatik garatzen dugun ezagutza, eskarmentua, esperientzia, ikasketa horiek jasotzea gutxienez, konektatzeko eta elkar elikatzeko, eta berdin, praktikan, primeran etorriko zaigu, OCDEk ekarriko digun ezagutza, ekarriko digun eskarmentua, baina baita ere gure ikerlariek, lankidetzazko gobernantzaren zein demokraziaren inguruan egingo dituzten ikerketa lanak. Hortaz, elkar koordinatuta, koherentziaz, eta nik uste gainera zuhurrak izan behar garela, hori horrela aurrera eramateko, benetan eraginkorrak izan nahi baldin badugu eta egiten dugun horrekin, inpaktu handiagoa izan eta ezagutza gehiago garatu. Beraz, gonbitea unibertsitatei ere, eta eskertzen da gaur hemen unibertsitateen presentzia, prozesu babesten, ze uste degulako elkar lotuta joan behar diren ekimenak direla, hortaz, zuei ere gonbitea oso gertutik jarraitzeko prozesua, eta mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen galderengatik. Bai, badago beste azken galdera bat. Hemen. Bai, egunon, Urko Aiartza, Telesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategitik, eta Arantzazulaveko aholku batzordeko kideak, eta hain zuzen ere Nahiarak aipatu bezala proiektu bat martxan jartzen ari garenak klima asanbladen inguruan. Nik galdera bat naukan Mauriziorentzat, eta gustatuko litzateke labur balin bada ere, ia garatu dezaken pixka bat Mauriziok, ze printzipioen baitan garatzen da, hain zuzen ere, gero deliberatzera eramango dan gaia. Hau da, zuzen berak aipatu du ezin ala izan binarioa, edo baina pixka bat nahiko nuke, oso labur balin bada ere, ia zabaldu ezaken pixka bat elementori, ez da? Nahiko garrantzitsua dalako, abia puntu bezala ez. Bai, ados. Mauricio, una pregunta para ti también. Pregunta Urko Aiartza, del laboratorio de Telesforo Monzonelab. Pregunta, a la hora de desarrollar o de definir el tema, ¿cuáles son los principios que seguís o que se deben seguir para definir el tema? En tu explicación has mencionado que tiene que ser un tema no binario. Si podrías elaborar un poquito más en esos principios. Claro. Digamos que los procesos deliberativos se prestan a resolver tres tipos de problemas públicos. El primero son problemas basados en dilemas, en valores. Esto puede ser, por ejemplo, en Irlanda se organizó dos asambleas ciudadanas para uno resolver una falta de consenso sobre el aborto y otra falta de consenso sobre el matrimonio igualitario. Dos temas que están fuertemente basados en valores o en problemas, de dilemas morales. El segundo tipo de problema que se puede resolver con estos procesos son problemas complejos que puedan requerir muchos compromisos y que por lo cual se pueden muy fácilmente politizar o polarizar. Esto puede ser, por ejemplo, presupuesto público, infraestructura. Estos han sido problemas que han sido resueltos en Canadá gracias a procesos deliberativos, es decir, dónde construir tal o tal infraestructura, cómo dividir el presupuesto para tal o tal portafolio o ministerio. Y el tercer problema que se puede resolver con estos procesos son cuestiones de largo plazo, que requieran ver más allá de 1 o 2 ciclos electorales, que requieren mucha visión a largo plazo, es decir, típicamente el cambio climático, por ejemplo,
que hemos visto en la Asamblea del Clima organizada en Francia en 2020 y que se repite, lo vimos en la COP26 en Glasgow, una asamblea mundial sobre el cambio climático. Estos son los tres tipos de problemas, digamos, que mejor se adaptan a los procesos deliberativos. Ahora, este problema tiene que seguir unos ciertos principios, unos ciertos proceso para que se diseñe bien una pregunta y justamente nosotros vamos a acompañar a Tolosa para que se escriba esta problemática de una manera, lo que llamamos lenguaje claro, es decir, que no haya tecnicismos, que cualquier ciudadano o ciudadana pueda entender la problemática, que esta problemática sea clara y neutra, es decir, que no conlleve o que no sugiera una cierta posición por parte de la autoridad. Y entonces en este proceso de encontrar la problemática que se preste a este proceso y dos, escribirla, diseñarla y reformularla para que sea, que sea digamos, que responda a los principios que hemos desarrollado. Nosotros vamos a acompañar a Tolosa y a Arantzazulab en ese proceso. Muy bien, gracias, Mauricio. Ez dakite hola beste azken galerei balin badago, baina denboraz nola justuz gabiltzan, eta nahi dugune hori denbora tartea mantendu, batez ere hemen hurbildu zareten hori eskerrik asko. Bai, badago azkenengo galdera bat? Kaixo, nik bizkat, aprobetxatu nahi nun bizkat, hor, aipatu dian zenbait, azalpenetan, gu bere oindalazteatzu formakuntzan egin ginen, da oso interesgarri erutze zaite bizkat, proiektua. Baino, bizkat, ezagite, igual kontuz edo kontu bizkatekin hor batzutan plantatu dienean zenbait hitz, igual, herritarrak udala zuzenean hor tartean ere badago daude herritar antolatuak. Eta gaina hor beste momentu batzutan ez ematen du beti berdinak eta egia da batzutan parte hartzen duten, ohitura dutenak askotan berdintzuak eta izaten dira. Baino horiek daude beti eta beti daude onean eta daude txarrean eta daude urte askotan zehar ez daude bakarrekan iritzia emateko, baizik eta asko daude egunerokotasunean lanean, elkarteetan, proiektu ezberdinetan, eta egunero, askotan horra aipatzen den, lankidetzarako elkarlan horretan, hori praktika eramaten aidia. Egunero, modu bat eta bestera, dana ez da arroxa, leheno esan dezu klabe bat, leheno latzek ez, alderdien arteko sintonia eta bizat importante da dela. Hori ez da beti gertatzen, elkarte eta udaleen edo erakunden artekoak beti ere ona ez den bezala, baina horrek ezin digu ze egin, nolabait oso kontutan hartzea konprometituta dagoen herriarekin, komunitatearekin konprometituta dauden herritar horiek. Orduan, prozesu deliberatibo hauetan, edozeintzean hitz egiterakoan planteatzeagoan gauza nik ulertzen dez planteatzen da, erabat ados nago, baina oso kontutan hartu behar da, uste balorean jarri behar dela, egunero, gure ondoan, gure arazo, ehundaka arazo horietan, ez bakarrik iritzi ematen. Lanean daudenak, askotan konponbideak eta proiektuak elkarlanean atea dira, udaletxe, instituzio askotan, eta orduan, pixkat hori, igual batzutan ematen du, beti berdin, badakit ez dela hori planteatzen, baina oso kontutan hartzea, pixkat, elkarteen, herrietan ditugun eragile guzti horien lan hori, aipamen hori egitea. Eskerrik asko. Nik igual, Unai, eskerrik asko komentarioa batik eta arrazoi guztia daukazu, eta hain zuzen ere guk lankidetzazko gobernantzaz ari garenean diogu erakunde publikoak, gizarte eragileak eta herritarrak, ez bakarrik herritarrak. Hortaz, noski aintzat hartu behar direla, eta diogunean deliberazio eta ekintza partekatu hori ez da herritarrekin bakarrik, zuk ondo diozun bezala, horrez, komunitate mailan, elkarte egintzan, lanean ari diren hainbat eta hainbat eragile, eta gainak gurean, elkarteek daukaten indarra eta tradizioz balioa handia da. Orduan, ez ditugu albo batera uzten, egia da gero agian diskurtsoan, batzutan herritarrek hartzen dutela protagonismo hori,
Zehazki Tolosan planteatu den bezala herritarren batzarra da herritar individualekin. Hori hala da, baino, ez dakit denbora daukagu, baino badira herritarren batzarrak deliberazio publikoko prozesu, ordezkatzaileko prozesu hauek egiten direnak gizarte antolatuarekin. Berariaz, elkarteekin edo gizarte eragileekin. Eta oso antzeko prozedura jarraitzen dute. Kasu horietan, deliberazio prozesuetan parte hartzen dutenak dira elkarteetako edo gizarte eragile erakundeak ordezkatzen dituztenak. Bai? Orduan, eta batzutan biak nahastuta ere egiten dira. Alegia, batzuk daude deliberazioa erakunde publiko eta gizarte erakundeekin egiten dena, eta beste batzutan erakundeak herritarrak eta bestetan mistoak. Guk hemen, pixkat txikian hasi nahi izan degulako, esperimentatzen, eta erabaki genuen, egingo genuela herritarren panel bat, zeinetan herritar individualak, Maurizio azaldu duen prozesua eta zozketa zibiko hori jarraitu inplikatuko ziren. Baina, jakin dezazun horren inguruko gerora izan daiteke beste leku batean esperimentatzeko, beste ekimen bat izan daiteke hori, hor implikazioak ere ez direlako berberak, ez? Azken implikazioak bai, azken helburua da, iruditzen zait, ez? Hori inklusiboago egitea gobernantza hori, eta kasu honetan elkarteak ala balimada implikatzea, deliberazio horretan eta erabaki publiko horietan, Tolosan egingo deguna herritarrekin da. Baina, arrazoi ematen dizut, eta nik uste denok aintzat hartu beharko dugula, eta ziurrenik gu lehenengokoak zaindu pixkat, ez? Hitz egiterako orduan. Honi gehitu nahi nioke proiektu abian jartzean herrian ez dula esan nahi, ja dagoeneko martxan ditugun parte hartzeko beste hainbat proiektu gelditzen direnik, baizik eta jarraitzen dute ez. Eta hortan, prozesu parte hartzaileaz gain, udalak berak, bere egunerokoan dauzkan erramientak elkartekin, herritar banakakoarekin eta harremanetan jartzeko, bere zerbitzuen bitartez eta horiek ere martxan daudela. Prozesu berri batekin hasteak ez du esan nahi, atzetik datozen beste danak gelditzen direnik, baizik eta jarraitzen dute martxan, ez? Bai, hori da, eta nik uste gainera kontzeptualki ere horrelako prozesuak planteatzen direnean, partaidetza estrategia zabalago baten parte dien beste eredu bat edo beste egiteko modu bat bezala planteatzen dira, eta hala izan behar da. Ez du esan nahi honek, modu honek edo gobernantza eredu berri honek konponduko dituenik, ez? Orain arteko herritarren aktibazio faltak, frustrazioak, ez? Gainontzekoek jarraitzen dute, partaidetza badirelako gainera hainbat aktibatuta, hau da hoien osagarri partaidetza estrategia zabalago baten pean, markopean planteatzen diren ereduak, eraginkorrak izateko. Eskerrik asko galeratik eta erantzunagatik, nire moderatzaile roletik hemen utziko gu solasaldia, pixka denborak eta zaintzeko. Eskerrik asko solasaldian parte hartu zunei, eskerrik asko Latz, Naiara. Muchas gracias, Mauricio, por tomarte el tiempo para estar con nosotras hoy. Y nos despedimos ahora de ti. El año que viene seguiremos con esta colaboración y tendremos ocasión de seguir aprendiendo de toda la experiencia de la OCDE y de todo el trabajo previo que habéis hecho. Eskerrik asko. Absolutamente. Gracias a ustedes y que tengan muy buen día. Y espero ojalá la próxima vez sea en persona en Tolosa. Seguro. Agur. Eta esan bezala, azkenengo minutuetan Olatz Peon eta Naiara Goiari hitza emango diet, bi erakunden arteko hitzarmen sinadurari paso emanez, eta nire aldetik hortxe utziko dut, beraz eskerrik asko, eta eskerrik asko zuen galderagatik, beti kostatzen da ez da hori galderak egotea, ziken mila esker, galderak egitea animatzeagatik, eta zuena da hitza.
gerturatu zareten guztioi, babes hori sentitzeak asko laguntzen du. Oan badakigu begia asko egongo direla Tolosako proiektu honi begira, ez? Eta horrek gauzak hobeto egitea arren gehiago animatzen du, ez? Eta kontuz eta prozesua zaintzeko erreparau gehiago izango dugu seguraski. Eta bereziki eskerrak eman nola ez Arantzazu Labeiri eta OCDE-eri guretzako balujo txiki bada, ez? Proiektu hau beraiekin abiaraztea. Eskerrik asko Olatz, eta nik saioa izteko ja, berriro eskerrak eman, gaur gerturatu zareten guzti, Olatzek esan duen bezala garrantzitsua da. Babesa, eta gaina, eragile sare anitza, ez? Bentsa profil ezberdinak hemen izatea, eta nolabait irudikatzeko, ez? Bazen modutan, konektatu dezakegun, Tolosan egingo dugun egitasmoa, beste prozesu eta egitasmo ezberdinekin. Eta gu ilusio handiz gaude, egitasmo hau abiatzeko, egia da azken hilabetetan lanean ari garela, gaur hona heltzeko eta prozesua diseinatzeko, baina gogo biziz jarraituko dugu eta nik berretsi lehen esan dudana, eta gonbitea luzatu, zuek guztioi eta baita ere streamingez jarraitzen ari zareten hoi, prozesutik gertu egoteko guk hala egingo dugu, bideak edo moduak eskainiko dizkizuegu, prozesuko ikasketa jasotzeko, ezagutza hori garatzeko, baldintzak sortzeko eta tokiko gaitasun hauek sortzeko, gure herrian behar dugun gobernantza eredu berri hauekin, elkarrekin esperimentatzeko eta elkarrekin aurrera pauso hauek emateko. Beraz, Arantzazu Laben izenean eskerrik asko Tolosako udaleri, bidaia honetan edo abentura honetan, ez elkarrekin abiatzeko prestutasunagatik, eskerrik asko baita ere gainontzeko udalei, eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari, etorkizunarekiz estrategia eta bertako ordezkariei, eta zuek guztiei. Beraz, egon hona izan dezazuela eta laster arte. Bueno.